Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Kaixo zuek! Etorri bigarren denboralera, que fuerte, ezin dut sinistu dando bigarren denboraleko lehenengoa eta, osea... Bigarrena... Hau da jendeak eskatu indabela, jendeak eskatu indau, obviamente. Eta ezer baino lehen, ikusi dozue, Instagramen gure promo bideoa ze hona dan. Bai, eske, bueno, a ver, esan biharra dago, Andreatan egon gala krisis baten, pentsatzen genden dibortzioa eskatzia, baina... Ez dago eskatu, ez daukogu dirusak, orduan... Zendiakogo, hemen alkarri berriro... Edo, norbaitxek nahi bagaitxu patrozinau, edo beren produktuak bidali, superrongeto berrixak, bueno, supereskertua... Edo zen marka, Bai, zen moduz, demoraldi hau krisi tarte hauan dugu gotxu... Oso ondo. A ber, egisa da, hilabete eta erdi, bilabete pasau dia gutxi gora bera... Superfuerti, nire pasau gatola. Demoraldi xabukatu egin banetik, ematen dago ez, baina, bueno, Andreatan asko ikusi ga, denbora honetan. Hainbeste ez gaitu, sí. Ando, oporretan egon za, oporretan egon za. Oporretan egon nintzen... Bueno, apirian, claro, bai. Oporretan egon nintzen, baina, ez dakit gogoratzen dozuen, azkenengo atalian, nik, esan neban, bueno, ni geratu nintzen, Andreai opari bat ekartzeko. Andrea, ez dut ekarri oparixa, eldu jat, estorizetan jarrikot, ez dut ekarri, ez dut jat, tio, gaur, ikusi, eske, ikusten duzuen bezala gure maixa, bai, bueno, pizkatxoa dekoratu dugu pizka geixa. Gauz ez beteta, orduan. Hau dan ekarri edo galtzerdixak, sentitze dotando. Ze karri notzun, Andrea? Galtzerdi larros batzuk, limoitzuekin, da gartzen hau, la Dolce Vita, eta zein izan zan nere komentarixua? Hartu, bota, sostan holan, zeren zatarrenak. Euki lagunak ondarako ezken izetako biota. A ber, esan biharra okozu falta bota ostazula azkenengo denbora honetan. Ba, egisa esan oso ondo egon naiz, Euki dut beste konpintze batzuk. Beste lige batzuk euki dozu? Bai. Has vendido? Sí. Andrea, bueno. Demoraldi honetan pizkatxo bat egitura nahiko antzerako izango da, baina gauzatxo batzuk bai aldatu ditugula. Eta lehenengo atal honetan sarreria itxiaz gain, komentauko dugu pizkatxo bat aktualidadeko 5 gai. 5 titular, botako txugula gainetik. Gaurkuan, lehenengoa, Andrea, antavirus fenomenua. Zuk zeuste dozu, hemen da nere galderia. Zeuste dozu, hemendik hilabete batzutara konfinauta bukatuko egula berriro, edo hau dana gizurra dala. Azteko ni pentsatzen eman jantavirusala, porque H dauka hor. Ez que, zitako dauka H, kentzeko, antavirus no me pega. Eta gero, konfinauta gongo gala, pues behitu, nik uste ya ez, porque ikusita, ez que ez, neuz dezen konfinau behar, punto. Bigarrena, abiadura handiko trena, abandotik iritsiko da Bilbora. Hau, zuk ustozun noiz baitzen ikusiko dugula H-tia Euskal Herrira heltzen? Behitu, nik pertsonalki espero dut ez que ez do nahi obra geixo Bilbon. Ez, baina ez que txarrena obra geixenak jaila da dela. Ja, baina ez do nahi. Hirugarrena, ekialde hurbileko gerrak, bakizun bezala, dirau. Zuk ustozu egisa dala komentatzen dutena egaldixak bertan beraziko diala geratzen kombustible falta dagolako? Hau da, oporgabe geratuko, Andrea? Ez, sinceramente, uste dut ezet, ingo dana da presioak arestitzu, eta orduan bakarrik diru... Bueno, kapital ekonomiko asko daukenak, alko dabe permitidu bidaiatzia, eta bagu geratuko ga, hemen herrixa zaintzen, baina, bueno, Euskal Herriko turismoa inbiako, eske, ni horren superaldekua, así que, toko biharrik. Andrea, laugarrena, Isabel Ayun, Bonnie M, Ojete Calor, Xinova, eta Marlene artistak, Iruñean, San Fermietan joko dutela iragarri dabe. Bai. Potra salvaje, bai edo ez? Ni jongo naiz bala etxama eta brigadeta ikustera. Abesti horren fanaza, ez? Ez que honek ez ditut bat bezez hautzen, da fijo espainolez dira. Bonnie M eta Holandia superfamosua, ez? Noiztek etutu zuzuko hori. Ez da, nik izena behintzat ezagutzen. Ez da nire kasua. Eta bosgarrena, dakizun bezala, Errealak kopako txapela irabazi zeban. Nik ikusi neban. Errege kopako txapeldunak izan zian. Eta ez dakizun aurten mundiala jokatuko dala. Laburtian behin edo jokatzen dala, eta egonaiz begiratzen, aurten herrialde baten ez, 3 herrialdetan, hau da, Mexikon, Kanadan eta Estatu Batuetan egongo dia. Norbaitxek ulertzen du futbola. Gauza bat, lagan genke ja esplotatzeana bestien lurrak, oza, ze behar, tio, jazta, eske... Ez dakit, oina arten ipentzatzen herrialde batien bakarrik jokatzen zala mundiala, baina... Nire galderia dando, zuri futbola gatu gustatzen ze bakarrik. Erantzuna da, ez. Vale. Pues bueno, hemen lagako itxugu titularrak, gogo handi sartu itxugu
datozen, hartuko itxugu datozen atalak, eta... Gaur lehengoa da? Bai, gaur lehengoa da, baina ez da izango azkena, aztenga superpotente, por todo lo alto esaten dan espainoles, eta gure lehenengo bi gonbidatuak aurkeztuko ditugu, ze gaur, bi alki ikuste dituzue, bi pertsona dielako. Aurrera. Kareta. Sartagaia. Bueno, ekipo, gaurkoan, Andreak esan daben bezala, bi gonbidatu dauzkogu gure zirkuko kidiak, Lur Aranburu eta Ekaini Barguren. Kaixo, ze moduz? Bueno, pixkatxo bat, zue jakitzeko Lur ondarrutarra da, kontorsionismoa eitzen dau, aurretik gimnasia ritmikoan ibilitxakoa za, ikusi dugu domina desberdinak irabazitxakoa gainera, beraz, listoia altu dago. Bueno. Esan aldugu baietz, ez? Bueno, esango dugu bai. Eta atorni, hoi superatzi ez aie baldin Bakoitza bere kualidadi. Eta Ekaini Barguren azpeitxearra da, bera, aktoria, paiasua, malabarista, eta lehen komentatu dozku jendia pentsatzen da bela magoa dala, baina ez. Ez naiz magoa. Paiaso esan lazai. Paiaso, bai, lan bada. Sekula indozu magia trukoik? Bai, klaro asko. Lagun artean. Baina ondo? Baitare, baina gitarrakin ebai lau akorde jotze ditut eta bi kantu Lurrek ez da baina naiz gitarrista. Bueno, horrezoi daukazu. Bueno, ongi etorrixak bixoi, Sartadiako podcastera, bigarren denboraldiko lehengo gonbidatuak zate. Eta hasieratik baietzen atxebean, así que super oso eskertuta. Bueno, esan beharra dago, oinatin egongo zatela urrengo astietan, orduan gure zirkua ikusi nahi da benak, gonbidatzen dugu danak oinatira. Ja ez dara sarrera asko. Eta, hasiko ga pixkatxo bat, atalau, galdera askar batzuk egin da zuei, holan, hitz baten erantzutekoa. Vale? Orduan, lehengoa da, zela definitzen zuen burua hitz batekin. Nina, malgoa. Personalki bebai, malgoa. Vale, primera. Fizikoki dana. Eta ni naiz oso buru gogorra. Vale. Ai. Literal, literal. Malabari izateko buru gogorra izen personak. Harik eta berdina mila aldiziteko, bai. Ez da reza. Buru gogorra. Vale. Bigarren galderia da, ze sentsazio uste dozue sortzen dozuela beste pertsonengan? Eta ber, bueno, lehengo hori. Osa, hau da, lehengo aldiz pertsona batek ikusten da benian Lur edo ikusten da benian Ekain? Ze sentsazio uste dozue? Ikusten da bena lehenko aldiz. Bai. Normalin, oskia esaten dabe. Bai, nik izango nean gehiago harridura, Bueno. Ez da, ibenidara ez. Hombre, oskia hitz negatibo xamarra da, hola esan da, baina bueno, oskia esan nahi du pixkate, bai, jende asko kiteula begilek itxi, baina ez dut ikusi nahi, baina ikusi nahi dut. Eta zuke kain? Ba, nire kasuan esango nuke malabarismue dala pixkate umientzako igual zirrara, baino helduentzako urduritasuna. Vale. Helduek badakitelako ez dela erresa, da pelotan bat eroiko zaitela, orduan, nire ama etortzean nion ez da Lur, nola jotea, leheneko filan. Claro. Hola jarrita jotea. Hombre, eske ikusten dozunean egunero edo etxian hori, baina beste modu bat. Bai. Ota hainbat lanpara puskatu ditut, bai. Etxian. Jautxuta. Eta ordaindu? Ez hori gurasu. Hori ja gurasu dako. Vale, eta hirugarren galderia da, zedan zirkotik eixen gustatzen jatzuena. Bueno. Galdera nahiko mitikoa esan alda dala. Nahi, gauza asko daude. Niri bera eman aldixe, pilo bat disfrutaten. Bai. Zegero, montaje, desmontaje, hori adibidez, ez. Zuzenekoak geratzeza. Hori da. Bai, a ber, eta gero be bai, eman aldixe eta gero zerbeza derbatera, tio, hori... Momento! Uste dut hori soldatiak ematera. Momento klabe izatea. Noi montaje, desmontaje gustatzen zait, egile da lan gogorra dala, lan zikina da, eta gero, biceps, quadriceps eta tricepsak lertu berrin bukatze ditugu, baina, gustatzen zait, eta, Lurrekin ados nao, ontxe bertan nao, ostiralien aurpege pintatzeko deseatzen. Bai? Pron-pon-pon kantatzeko, bai, mono. Zemat pintura pote gastatze dituzu? Gutxi. Bai? Bai. Ondo. Hau, makillaje hona ibiltze deu. Ez que hori da diferentzia. Hori garrantzitsua da. Beti kalidadeskoa erabiltzia. Bai, bestela granukateatzen zaizkizu. Eta gero kentzeko kresten komerixak.
Bueno, eta temporaldi honetan daukogu berritasun bat. Bai, nago supergogoetxu, ze hau da txikitan, pila gustatzen jaten gauza bat. Zala, igual batzuk ez da bezagutuko. Kioskora eta erostia revistak, eta revistetan dortzen alako test bat, gustatzen jatun pertsoniai nola erakarri. Zein izateko popularra, bueno, pues olako testak ziren. Nahi bezuzu galderak itxen dozun bitxartian nik apuntau ingot. Bale, bestela ere jeman behatzen. Orduan, ekarri ditut, lau galdera, eta erak erantzun beharko ditue, A edo B, eta gero gehiengoan arabera, emangotze personalidade bat edo bestia. Orduan, hasiko ga. Lehenengo galderia, ikuskizuna hasi baino 5 minutu lehen hau? A. Izpilu aurrian nago azkenengo erretokiak itxen. B. Urduri dago norbaitei animatzen nago edo apurtutako zehozer konpontzen. B. Segun, eske unero ez da zerbait apurtzen. Orokorrian. A. Vale. Gustaten gazta makillati berotu aurretik. Osea, niotena prest, bi ordu aurretik ja prestna. Eta berotzen ipintxena ja prest. Por si acaso, eski imaginaz hori da. Bai. Ja prestegoteko. Ni adibidez makillatzen naiz, bai, 10 minutu lehenu. Claro, prixaka eta... Ez izarritzeko be, bai. Bueno, sin más. Oitxurak. Bakoitzan rutinak eta alturak. Bai, maniak azkenian, ez? Bakoitza daukan. Goiaz bigarrenakin. Fokuak itzaltzian, A. Glamurra ez daukatzen, karabanan badabe afai elegante bat. B. Txandala jantzi lagunekin jarri eta urrengo ikuskizuna prestau. B. Vale. Vale, hirugarrena. Zuzenekuan zeo zer gaizkirtetzen bada, A. Barrein eta improvisau eta nahi izan dela pentsatzia publikoa. Horiek gainek guztu bakixela. Eta B. Ez den atokiatzera jun konpontzera, inor konturatu aurretik edo alik eta azkarren. A. Vale. Eta azkenengua. Zure ametxetako oporrak zirkutik kanpo. A. Parisko pasarela baten edo alfombra gorri baten rollo famoseo máximo. Edo B. Etxe finko baten ez dozuna eserrin behar. B. Joder, oso argi. Batea esan deu. Jode, bai. Vale, a ver, Ando. Vale, a ver, Lurrek. Erantzun dau 3B. Eta A bat, orduan, horrek nahi dau esan, Lur dala zirkuko bihotza. Lur, zugabe karpia jauzingo zen, literal. Langileen ekaizin jaza, fidagarxa eta danek maitxe zaitxue. Ez ditzuzu foko danak bihar, baina dane dakixe lantaldeko motorretako bat zala. Jesus. Ke bonito, eh? Ez du fokoik ber, argia berak dauka. Zelako litxa, ez que kain, urrengo zunek prestatu eta. Eta ekainekin daukogu... Erdi eta erdi. Bai, osea, daukogu empate bat. 2A eta 2B. Urrengorako galdera sartu bihot. Claro. Ez dut ondo pentsau. Ondo pentsau, berda. Ez que, esan biharra daukat, Andonik, hemen ikusten duzuen hau, promo biban ikusten dan bezala, eguak mosten duzta. Eta esan zeban, dauzazu 5 minutu jokua itxeko. Claro, nik esan otzan, zu prestau jokua, dauzkozu 5 minutu itxeko. Hola, presa, es que si no tienes ebe. Vale, orduan Andonin kulpa da, horretzu. Bueno, más o menos, baina, era... Baina orduan, beradan azketa bat, bixen arteko nazketa. Hori da, irakurri biot. Izarren arima. Zuza zirkuko esentzia, karisma sobran daukaz, eta bakizu nola maitxemindu publikoa. Zugabe zirkua grisagoa izango zen. Baina batzutan badaukazu dramarako joera bat. Baina hori da, artista dela pista izatean presioa. Claro. Hori da, malabarista da nana. Zela erabakizu malabarista izatea? Bueno, ez, baina, ondo tortzen jau. Kontatzen nahi zo? Bai. Bueno, ni txikitatik payaso izan nahi nun, 3 urtekin amatxoi sudur gorri bat eskatu nion. Beitu. Hemen daukogu bat. Bitu, ze ondo? Bai, ondo dator. Beti sudur gorri bat ondo dator. Total, gainaren nik bakat karabanan bat, ekaineko paritxustan, ja ezin azen ingesa dobla, Payaso izateko. Bai, ja, ikasten na. Bai? Tengo el maestro al lau. Hombre, egunero operazioten, ja. Ke fuerte. Eta zuk ikasi duzu kontorsionismo pixkat? Kri. Bueno. Bakoitza berea. Momentuz ondo moldatzen dira. Ni oso gogorra naiz, buru gogorra eta gerrillare bai. Osea, jazta. Izan duzu bakoitza berian, eta baina musiko... Eta, gaurko, normalian, kapitulo bakoitzean, itxen duguna da, gai baten inguruan pizkatxo bat berbain. Igual dala gai bat, ez daukana zertan zuekin inungo harremanik euki. Eta gaurrengo dugu azterketen inguruan, segaitxik, maiatza bukatzen dago, badakigu DBH batxillergokoak da biztela, tope, azterketak, selektibidadia, unibertsitatean, bebai. Ordan, nahi dugu jakitzia pizkatxo bat, Lurreta ekain, zuek, zelakoak sinaten ikasketa gara izan, azterketekin... Zuk ez aldakizu garunak oroitzapen txarrak danak... Borra bitzen da bera. Baina hori benetan egisa da?
Ez da egile, porque ni drama askokin akordatzen nahi zure testak esan duen bezala. Bueno, galdeu lasai, ze jakin nahi zue? A ver, ni noten nada jakitzia adibidez. Zuek zezinaten, azkenengo momentuan ikastekoak, ni bai. Edo, rollo, bi astelehen hau, hasi bian ikasten. Ni bi astelehen uoneon, diabolo batekin. Aste bete lehenu honeon irumazakin, eta egun bat lehenu honeon 5 pelotakin. Ja, nik eukirot bi etapa morun bizitzan. Izan da, DBH eta hor neuan gimnasia ritmikan. Edo nitxan muy correcta, aprovechaten eban kotxin viajik ikasteko, tope, nota onak, tope. Ya te pega, Gimnasia ritmika lan iban. Es que claro. Nitxan batxillerri. Se soltó la coleta. Eta eban. Wow. Beste mundu bat dago. Bai, eske logiko da, bai, ez? Porque gimnasia ritmika como oso zuzena, oso disciplinaua eta bai, hori da bintzat esaten dana. Behartzen dutzu, bueno, bai, hori, baina behartzen dutzu eukitzea como jarraikortasun bat eta ja ertetzen zanean pixkat, mundu horretatik, esaten duzu, osea, nire dana libre. Bai, niki izan zan como un segundo nacimiento, nik izan eman, ui, qué divertido. Nion zein na, gimnasia ritmika bai, ze gustaten gazta zerrez, eta egixera justo niri batxillerak atrapaztan kuarentenite gero, bai. Orduan izan zin gauza asko eta ikasteko gogo gitxi. Orduan, klaro, batxillerra eruneban pixkat, ala nolan, enitxan klase asko juten, pues entrenatea juten itxan asko, ja gimnasia ritmika eneman etxe, baina beste gauza batzuk entrenatea juten itxan, da izan zan pixkat kriston nasti, porque erabaki bineban zerrein eta isen eban nahiein. Bakarrik, banek isen nahi neban elazio zerrein, eure gorputzaz loturi eukana, horren beste entrena eta ikasite gero, hortizek nahi neban la jarraitxu, baina enek isen nundik. Orduan zan, bizkat danak zoratu neban, instituto guztik, gurazu, danak. Eta zure inguruak zela jaso zeban erabaki hori, ez? Bizkat, en plan, ez dona ikasizio ze, oikoa. Nik suerte handi zeukin eban, eta gurazuk asko babestu nitxuen, eta eurak nahi ben gauza bakarra zan neupozik ikusti. Eta albazan estable be bai, porque hor neuan zartuten un remolino de cosas, eta orduan izan zan batxierri neuala, azin itxan klasik emoten ume batzuai, bizka gimnasia ritmika, akrobazixak, bizka de todo, eta eurakin klasik emoten, bizkat konektan eban neure umetazunaz, eta akordan itxan, ni umin itxanin, zirkunain eban lain lana. Kora de nau, ama izaten etzan laban, Circo del Sol ikusta joinan da, ama izaten niko xena erotixan. Eta orduan bizkat horretxaz konektan eban, da esan eban, ostra, baia ez da motiva, neure umetako ametza zan, bidetik galduen jota beste gauza batzuk exigi ustelako, eta gurasoai komentan etzen, da ezazten, venga, a tope. Qué fuerte. Zazten, karrera baten sartu, eta ganora baiki biltzeko, arrastaka eruteko, segundo zeoteko. Hombre, eski bebai da, dirutza bat, aukeratzen bozu karrera bat itxia, gero eukitzeko ungabe klase eta blan. Eta ikain zuk zela erabaki zinun, edo zela zure inguruan. Nik erabaki ez, ni hola jaio nitzen, eta nik oso garbi neuken hola izango nitzela. Ni naiz persona bat zehose ikastetan nien ondo iten, pues igual eunero indezaket eta bate faioi gabe. Baina behin faiatze baldin bat, jazta. Orduan, bai, niretzako matematika, fisika horiek ziren devastador esatean bezala. Egile da hizkuntzak asko gustatzen zitzaizkiten eta preparau iten itun, euskeran, bueno, nota honak ateatzen itun, baino inglesa adibidez saiatzen itzen. Jendik ez dixin iztuko, baino saiatzen itzen lengua castellana, que no es mi fuerte precisamente, eta inglesare bai saiatzen itzen, eta bueno, hain naiz ikasten elur, I work to my friend, thinking about my friends. Eta, bueno, pues ya está. Frakaso. Laster ikusiko gure zirkua beste hizkuntza baten? Ez dut uste. Nik uste dut gure zirkua merezitasa. Galdeko zeban bere zientzia totalmente. Justo batzo, etxean igualan eraitakin berriketan galdetu zoztan, eta bihar zeintzuk doiaz podcastera eta esan, gure zirkukuak, no seker, eta hori, eta zela ez da esmatu lehena Euskal Herrian zirkuak harrik euskera ez da nien, pues galdera ona. Bueno, ez talako suertatu igual. Claro, bai, egoera. Eta hori, batana suspenso. Baino, neuken afizio bat oso ona, 13-14 urtekin, lehenu hori, bai igual,
kurso amaierako jaialdietako voluntario presentatzen itzen aktuazio bat iteko. Eskola, ume txikien antzako. Orduan, urtin behin itezan egun hori niretzako zan urte osu hortako preparatzen. Hori da geixen motibatzen zautzuna azkenean kurso guztian. Ilotzen itzen ganbara eta aman gazetako prakagorri batzuk hartzen itun, aitan alkandora bat, atxonan zapatak, eta esaten nun, hola, fin de kurso, hola. Ke elegante, hombre. Eta gero, hoxe, pailazo talde bat sortu gendun, hortan hasi nintzen, bukle hortan, pailazo talde hortan ginen 5. Bat juntzan musika ikastea, beste bat kazetaritza, beste bat antzerkia, beste bat ingenieritza, ez daugena zer ikusik, eta nik era unitzen hor, paiazo, bakarka, ekaintxou, eta hori. Eta ondio jarraitzen duzu horrekin, Bai. Zenbat urte? Aurten inditugu 10. Apirilako gehin 10 urte inditut lokatzakin, nire fiel amigoi kompañero lokatzakin. 10 urte, eta lehenuoti hori, fin de kurso danakin itunak, eta lanpara puzkau nitunak. Gero aurrezkuntza ikasten hasi nintzen, porque paiazo izan nahi nun horrekin, karo, ezin dezu edo zer ikasi. Ez, zerbait estudiatu inberda, haike estudiar, eta orduan, derrigorrez, bueno. Bai, hori da pizkatxoa sartzen dozkuena, lehen lure komentau da bena, bai, eta hemen jarrita zukagun. Oin selektibidade garaixa, ez? Askotan, esaten duguna, 18 urtekin, ez? Benetan gai gu erabakitzeko bizitza ni mundua matxu irrela, erabaki batea zuzela. Askotan da, universidadera jombia zala bai edo bai, eta daukozu lanbidezik eta ez dakit daukozu, beste 1000 aukera. Ez que da super fuertia. Gero askotan, niri bintzatzen jaten txikitan, nik nahi neban izan zehose, imagina. Nahi neban, izan... Zuna izan joan berbain eta punto. Ez, nahi neban izan gauza asko, tipo eukiteteria bat, gotika, pija, nahi nebale tipo gauza asko, ez? Eta zaten eban, eta nola heltzen nahi zorra. Osa, zein da bidia, heltzeko nire neotena izatera. Eta karo, bide askotatik alza heldu, es que no me sirve, nik interesatia. Nahi bozu izan... akrobata, imiozu, ikasketa honek edo ikasbiozu, ez daki nungo eskolan daukazu aukera hau ikasteko ez dakizer. Eta hori ez da maten, oza da, izan biaza arkitektua, izan biaza ertetzen jaten azkanin horre bai, selektibidadi morko gauzati, filtro sozial bat, pasateko, bakarrik gaitxazun batzutakarren pertsona batzuk, dakarrenak eta batzuik komplejo asko sorte izkilona. Porque... bueno, selektibidadiena nik gaizki pasanun, eta bueno, batzuk emateu ez gehala kapazak nota hon bat ateatzeko, nik ega lehenengun ateanun, nota aceptable batekin, eta jentik etzun sinisten, bai, batxillerra suspendioko baino, ez? Eta askotan da, hau da, frakasau, ez du nota honik ateako, ez du ezer egingo, eta gainea zirkun lan nahi du. Nola ematea hori. Ez? Baina, bueno. Eta hoi nola ikusten duzuek gizartean, bueno, justo igual euskal gizartera ekarrita, gure zirkuan lana egiten duzuela. Hori da. Zagatzen duzuenian, nik zirkuan egiten dut lan? Nahi. Gaur egun jendik ondo... Bai, nik uste... Ondo hartzeula ustet. Oindala 10 urte izango helitzakena, zenik ikasketak utzi nitu nien, nire kuadrillako askon amak, nire amai esatezio ben, eta zemoz da hoekain. Ondo. Ondo, bai, da. Bai, zapatu ontan aizarnako festata junda, ata, ondo, bai. Da, pagau aldi jo be, da, bai, klaro, bere lana da, beste lanik ez eteuki inoiz. Eta, bueno... Bai, a ber, nik uste... hori, bai, jentik ja gure zirkua bizkat ezagunen jela, eta jentik, ezkerroneko hartzen da bela beti, baina, ira beti... ez jakintzazunetik galdetzezune, eta hori ere zure lan bakarra, eta... Nik uste Euskal Herriak bertzula olako zerbait. Bero zerren bizu, eta... Bai, eta nik uste, adibidez, zaldutzaguela ume askorei atik, amesteko horreaz, porque ni ume nitxanin, hoxe, ez dut gotena, pentsaten eman, zirko de solea jo nitxanela, o jo miko nitxanela, alemanire, o Claro, kanpura jilesara, bai, eta Euskal Herrixan aukera hori eukitzea. Claro. Eta gaur egun ume bati galdetzu jozu handitan ze izan nahi zuta igual esateizu, ni nahi dut lur bezala izan. Bai, eta asko nire lehen guzniak aurrekoan izan zen, paiazo nahi zebala izan, eta zenoetan, paiazoa ez da bakarrik tontokerixak eitzen da bena, eta hori nun ikasten da, zenoetan, behiko, abiar emango txut erantzuna. Bueno, Bergaran, nik esango neban, dago dantza eskola bat, eta bertan zirko tailerrak eta eitzen da betelak, akrobasiak. Beti egon da Euskal Herrien zirkoako afizioa handile. Gero zatia da, que zuzua gala.
Gero zozua gala esaten da, Euskal. Ez. Baina, bueno, egile da etzaukela enbeste nola esatea ikusgarritasuna. Ez? Ba, Bergarako eskola hori esan dezuna, ba, pues, oain jende asko ez diokan jende asko ez daki. Bai zirku beti loturela sozialmente, ba igual, bai hitxun gauza bat, oji pixak, okun pixak, beti lotu izan da, bizitza estilo. Bai, eta gaur egun beriz prejuizizuk jente askok, ba igual, ez da ezazune nik, ba nire familizan igual, ba nire atxitxai, ez, ba igual, zirkuna lanin da etorri ikustea. Ez ni horra enu, ni opera jutena. Claro, zela ni zirkura. Claro, hori oindik, atzo oinatin, goizin, lanin hasi aurretik kafe bat hartzea junginen, ekipo dana, eta amona bat gertura uzan da ikerri esan zinon, azuek zirkoku zeate, bai, eta zeata. Bueno, jungo nahiz umiekin. Da, ez jun umiekin. Elduentzako be. Etorri, kuadrillan, 70 urteko amona kuadrilla bat, etorri zaitezte, eta ume txiki asko, baino asko zobeto pasako zuen. Eta oindi jende asko hori ez dauke. Egile da, gazte kuadrilla asko etortzeala, lehenengo urtetan gertatze zitzaigun, ba, ume jaio berrile, nola dan eta eman berdan, barkaue, nien naiz aita, egun ematen izango naiz, eta, edo igual ez, baina, bueno, ez dut gaizki itzei nahi, baina egile da, hola joera bat, ume bat eukita dan eta eman berdezula. Zirkue, ba, zirkua emango deu, eta hor, zirkun dauzkezu, 5 hilabeteko laume hor iluntasunien kriston beru pasatzen eta hori ez da ume txiki horrentzako umiaz da enteratzen eta aitza edo ama beta urte betea etortzeie atxeta ama de nobios eta ume lagata eta zuek adibidez zirkuan lan itxeko ze ikasi dozue, zela prestau dozue, eta zela... Eta ze momentutan erabakitzen dozue zirkora sartzia? Badaude zirko eskolak, lorra adibidez Rogelio Ribelen Bartzelonan da. Bai, aguantaremanela, zin bi urte, da aguantareman kurtso erdi bat. Bravo. Osa, Bartzelonara junzinan zirko eskolara. Bai, klaro. Diokan zirkoan sartu horretik. Batxera matxuneban, da zengot, zeo zen bine ban, en plan, produktibizan ez? Porque bestela, Vale, ba, orduan, bilatu gandun eskola bat, eta, ba, zan, ba, Unibertsiadea Jutimorun, egunin 8 ordu, baina asignaturak zin, pues, acrobacias, preparación física, aéreos, no sé qué, ba, nijo nitxan, superposik. Vaya muerte, hori da nagun baten. Eta aian itxan, da esan eban, azin itxan, aziran ondo, baina gero esan eban, hau ez da nindrin eban, en plan, ondo, baina azkanin behain etorrenez gimnasia ermikan, egon itxan 7 urtetatik 17 urte eta 10 urte nire gorputze oso ondo ezautzen eban, eta base oso zendo bateaz nixun, eta banek isen zer nahi neban egin, eta aian itxan horra, eta zan danaen bineman euranera. Pues no txeka. Tanik esan eban, ala. Hau ez da neria. Eta azin itxan, ba, bertan, Bartzelonan gatu nitxan, bizitzen, da azin itxan, ba, artista moro nire lehengoko pauzuk moten. Ba, bizkat, kabaret, etxe okupatan, ez da. Que fantasia kabareta. Bai, en plan, ba, bueno, bizkat por libre, ba, investigando, nundik alnean egin, ez da ize, eta akordaten lehengoko lana eskeniztenin, zan kompainixa baten de eventos, eta eta koratena, ezazten, ba, bolo bat, ez da ize, etorri, eta, bale, eta ezazten, zemat direzkatzezu. Eta ni amai deitzen zan, eta eskatuko zat, 50 euro, eta bokadillo bat, en plan, tu, claro, ni oitxute. Claro, es que leheneko aldizan ez dakizu. Ja, baina ez que bizin bihaza. Eta amak ezate ez da, a ber, lurzu galdetu, a ber, zemat emongotzun. Eta zan etzan, zemat ezkeintz ez da zue. Da ezate ez da, 200 euro. Eta zu... Bai, claro que sí. Arrez, amai deitzen, ama 200 euro mongozten eure guztoku etxearen, no me lo creo. Da besti, ba, claro, ez daiz. Da hortxe hazin itxan bizkat ikusten, alintxanela bixi, nahi nebanetik, porque horren aurretik, ba, bueno, Euskal Herrian beukirotela aukerak, eta horra juna aurretik, ni adibidez superrezkertu dena gaztetxiai, izan dizela neure lehengoko plazi, eta beti ukizte atik zabalik, ba hortxe neure probak etxeko, eta danak beti hortxe. Baina lehengoko kontaktu holan zirkuaz lanin izan zen
Barcelona nolantxen un poco de... Pentsau jat super adierazgarrixa bitxo komentatu zuela arlo ekonomikoa eta askotan pila bat gutxiesten da normatik kanpodaren lanbidietan ordaintzi eta inkluso gure burua, askotan Andoni eta bitxo bai bideoak itxegarren be eta ordaindu itxen dutzu eta hombre, eske lan bat da, eta horren atzian dagoena, nik ikasi indo, ni preparau naiz, nik lortu dut, hau. Oaindik jende oso kuadraue dago eta jendik ez du lertzen ni autonomo naiz, ni autonomo ba naiz. Arotz bat izan daiteken bezala. Claro, autonomotan alta eman da nao, baina pailazo ba naiz, esan nahi dut ni nire impuestu patzeit dut. Bai. Claro. Baina azkarin niri pasazta me bai burun klik bat eukinean, nik lehena pentsaten eban eguazenela lan importantik eta ez importantik. Bai. Kategoria batzu. Eta nik esaten eban inairo lan importante bat. Eta ero konturatuna, que es una tonteria. Bai, hori alen selektibidadeakin komentu duguna bezala. Askotan gizartiak dauka estipulauta ez, izan biasa ingenerua edo medikua edo izan biasa ez, arkitektua eta zaitxik, ez? Hori ni bai. Izango da, pertsona bat, kriston karreriaz, honi, pasarotela igual bizitza guzti neure gorputzaz lantzen, eta igual berak, ez da izerren gotzu, baina, nik eskaintzetzut, postasun ez zirkure basat. Askotan gertatzen da hori, ikuskizun munduko edo arlo artistikoagoko... entretenimiento... olako sektorietan, ez dakit, edo gaizki dago ikusita, edo askotan jendeak ez da ulertzen hori txiagaitxik ordan dutzen dutzuela, edo... Bueno... nahi gertau izan zait, ikuskizun bat erdileko brau berra izatie, aita bat kejauzalako. Broma, venga, tío. Paiazo bezala... Beak taierrin ez dakizen bat ordu sartu berko lituzkela, nik atzalde hortan kobrau bernuna kobrau alizateko, eta antolatzailin negar baten deitu ziten urrungo egunien. Bai. Eta egun hortan erdileko braunun da, bueno, enaiz gehiago jungo. Hombre, ez normal. Baina, pentsatzen gat super. Ez normala da. Olako gauzak gertatzea. Eta ekainzuk, paiazo bezala, txikuan bebain, baina aktore lanetan bebai. Ikusi dugu superra telesail berrixan parte izango zala, Itziberrekin eta, Iker bebai dago bertan. Eta, hain ere Tolosa, Inagera Estorza, Zarazkozar, Zuaiz Gurrutxaga, Beita, baten bat aztuko zait. Baina, bai. Zemuzko esperientzia aktore lanak. Polite, etxe azpilen gaina, azpeitiko ultramarinos zahar baten grabautzen, eta, bai. Eta noizko kaleratzen da? Ez dakit. Bueno, gutxi itzaimin Ikerrekin hortaz, baina, bai. Eta, aktore lanak inditut, baina nahiz aktore konsideratzen ez dara. Nik 8 urtetatik antzerki egin dut hori bai. Antzerki asko. Alaitz olaizolakin hasita, kaixo alaitz. Zein da nire kamara, hortik horpore. Apa, kaixo. Eta, gaur eguna izena baitare da alaitz olaizolai esker. Eta aktore bezala inditutu lanak, baina, ni beti esango paiazo bat naizela. Nahi. Eta, zuk zure burua paiazotaz hartzen duzun horretan, hor badare nolabaiteko azterketak edo nolabaiteko nivelak, azten za... pixkat lurrek zan da bezala, lehenengo gaztetxetan, gero plazak haunditzen doiaz, beste maila batzuk... Esate izot nik... eske ez da gipan hola esplikau. Ni uste bixo gala bastante... Bastante callejero. Gaztetxo, callejero... Antzerkilen asteako... Nik eta nire lagun batek ludotekan ite genitun gure obrak. Andoni bezala! Bai, ez da. Azpeitiko antzerki topaketa eta jute ginen Inaziotani, Iker eta Joseba ikustea, eta bota patza, ate joka, errelegoa danak ikuste genitun, eta orduan urrungo egunin ludoteka jute ginen, da esaten genuen, venga, ni gaur galartza, i gaur tximista izango aiz, da orduan improvisa egiten genuen. Eta orduan bere ama eta nere ama juntzien ludoteka, preocupadísimas, gure biume friki hauentzako, eske futbola etzaile gustatzen, saski baloiare ez, eta orduan antzerki tailer bat edo ze, da orduan alaitzola izolakin hasi ginen, eta antzerkile amateur bezala inun, 8 urtetatik, 19 urte arte, Iker ezautu arte. 17 ezautu nun Iker, 18 porrotxek kontratu intzite. Que fuerte. Eta gero, hortik aurrea Ikerrekin nabil, eta oso ondo. Baina bitartin baitare gustatzen zai batzutan, lurrek esateuna. Nakor dagoen dela 15 urte nun geunden, eta Ipurtargi fest baten azpeitiko Loiolako zelaietan en el barro
euritan eta pailazoz jantzita, eta bueno, olako egite ditu, gustatzen zaigu. Bai. Eta zuentzat nolakoa da, oin zuek miresten edo apresiatzen duzun jende horrekin lan egitxia? Jo, Ez que nigongo nintzen egon guztia flipatzen. Nere amak esatei, zure amona ana bizizan balitz, ene eluke sinistuko. Tximista eta Tomasekin zirkuen, Nik adibidez, Iker eta Josebaz, ez duki horremeste, porque nahi xan horremeste telebista eta bainera beste artista bat hortzi. Bai, ikusi dut, zirko inzeban lan, ez? Solen iban lana, eta klaro, nik txikitxaz ginazarmika etxen emanin, etxen da gala bat Euskal Gym deitzen da, eta Euskaldun bat Gasteizeko neska bat Almudena Zid, beti referente, olimpika, ez da ize, eta superlagunati ze hortzi be Gasteizekure. Eta koratena, behin hoxe gal ikusten ez da ize, eta hortzi urte ban Almudenaz. Dani, txabal. Txiribitas. Normal. Claro, gozan eban, eta gero enteran itxaban, Circo del Sol, ez da ize, eta gero nik hor beraz piztikon partiutu iban itzako izan zan, Ja, que nik esan berra dauket, asko ikasteala, gero Joseba hau ikuste bau, esan gau Joseba olaku data, ez eta, zeatik esate gorita. Baina, bueno, pistan esketxak iten, asko ikasteala, ez da hola, ez da gutxi estearren, baina nik ez dauke karrera, nik ez dut estudiau, baina, bueno, jardun batek ikasi iteula. Bai, eta azkanin euren esperientziatik behazko ikasten daula. Eta Joseba eta Iker zelako batzukin, pistan, bueno, ja, urte asko damazkit, eta ja, oitu naiz, haiekin bizi naiz, praktikamente, baina bai izan dela, superrako kasuen adibidez, guazemankeko, eskenik, guazemank umetatik. Guazemank izan da gure txikitako. Eta hango personajetanak imitazioek, eta orduan alkainekin, da inerekin, da inake, eta danak horre ukitzie, la hostia izan dela. Ando, zuke ukidazun noiz baitxe sensazio hori mireztasun pertsona batekin lan eitxiar, no? Eta ez aberekin. Ez que zegarekin zen. Kekia bien. Ez que ez dakit. Ez. Osa, holan momentuan, ez. Bueno, ez que ez dakit ontxe bertan zein esangonean miresten dotela. Ez que niretzat, bueno, urrengo atalian nik kontaukot nire gauzak. Eta... Zuk, Andrea, zein oin papel aldaketa ingo dugu. Ez, bueno... Nik ustat igual Andrea geixo, Andrea irrati... Bai, ni puten nintzen gaztean egon nintzen nian bekadu, nizartzen nintzen, da nien plan. Aberzin datorren gaur eta danak, ezkeza, danan superfana, eta ni eske, fana naizen gauzena naiz oso fana. Da, bestela, tipo, no me aporta, oso ondo, bera hortan nimen, baina bestela da, akordatzen naiz, eske... bueno, urrengo atalian ikusiko. Bai, vale. Eta, tope continuet. Bai, literal. In English. Idioma eskeria. Niokat beste galdera bat, eske pentsatzen gat flipanti askotan aipatzu zuen. Osea, zuen zat familia bat dela zirkoa, baina eske nolakoa da egun normal bat ikuskizunik gabeko egun bat zuenian. Osea, hoi noinatin zaretela. Eldu zinaten, kriston eurixo bota zotzuen. Bai. Eta, zeitzen duzuen. Eta 15 persona bi sombrillan azpilen sartu ginen. Porque karpa montatu gabe zeo noa indik. Orduan, karo, karpa tetxue, txapito deitze jouna montauta baldin badago, kriston aterpi daukezu. Orduan, bueno. Baina hori ez baldin badago. Baina, karo, bi sombrillan azpilen. Botatzeagoa. Kapitan Peskano amorun jantzi. Eta batek igual, ez dauke galtzerdi potoloik. Da, han blain da dago, eta esateizu batek ekain baldaukezu, hola, galtzerdi potolo emate, eta bai, hartu. Bueltan ekartzizu, edo ez, baina, bueno, esan nahi dut, holako gauze pasatzeiela. Bai, a ber, gero gauzire egunerokotasunin, azte barrun, askorek beste lan batzutak hauela. Bai. Adibidez, gure zirkugunean lan ite deu, irakasliga, zirko eskolakuk Tolosan. Eta orduan beste batzuk, irratixan etxena belana, birek, beste batzuk, bakotxak dakar bizkat azte barrun lan komplementaxu. Eta gero ja zeburun bai. Zirkuen azte barruko lanak izetele, zerbait apurtu baldin bada, hori konpontza saiatu. Konpondu, danatxukun jarri, azte guztiak eukitzeko. Mantenimiento, bai. Azkarin eurizio, asio. Nahi. Ez que niri pentsau jati superfuertean, jo nintzen nire lehenengo aldiz, jo nintzen nire lenguzina txikixak indezaten zoztan. Da erraldoia isa gure herrixan tamainokua, eta nire palo... Ze, karpia. Karpia, tipo, berezazan, hain amudisa, ezoan horako imaginatzen, eta gero, pentsau jaten, detaila bakoitza zain dut, sartzen za, dago palomiteria, dare lorak, da, como... Lorak, bueno, que no falte. Lorak die, zirkuko harima die, lorak. Eta mierdi. Da, ez da mierdi, da, zirkuko harima.
Bai, lorak... Zaitzeie, bueno... Lora naturalak. Bai, bene-benetakuek. Da, polipolitxak, superondo zain jute, osare, zirkuno betuen zain. Baina egile da, askotan inork ez teula nahi ikerri lagundu lorakin. Ez que igual ordu bete pasatzezu lorak kolokatzen eta zea, eta bueno... Eta azkena lagundu diogu, trasladateko, haber zeinik erut nahen hori furgonetik. Claro, ez superkontu. Bai, kontu zeman. Emango da museo bateko obra bat izango esan bezala. Osea, zainduta superrondo. Nire proposamena da, urrenguan, aldo zuela, bideo bat zemat ardatzo zuen lorak kolokatzen. Izango zen flipanti. Ikerrekin itzen. Ikerrekin inbea berba, sare sozialetarako eduki saltzeo pixkat. Asfaldi santo pegabiz, TikToko, zein genduna zen. Bai, ez dauke TikToko, jo TikToko. Banik rilzak... TikTok ez, baina Instagramen bai, egongo zen. Eta gabiz, bueno, pues... aldo buena etxen, nik ustez, besti ningen duen olan. Gauza bat ezan, da... alde batea erantzun bat, eta bestea besti. Bai, hori amiko farmazietakoa. Vale. Bueno, eta pixkatxoat, atalonekin ja bukatzen junbiagan, ez? Temporada honetan eukiko duguna da publikoan galdera bat. Vale, orduan, sare sozialetatik zanjau jendiai galdera bat botatzeko. Eta kasu honetan Andrea, ekainendako galdera bat daukagu. Bai, galeria da. Berroin nervioso jarriko naiz. Hau da, publikoko batek indar. Bai, hori da. Zeda, paiazo izatia. Jesus, galdera oso. Filosofia. Jendia galdetzen. Bueno, filosofia, da lan bada, baina azken finien da, paiazuek eskubide guztia dakeu mala letxe baten jartzeko, edo triste oteko, edo, ez, personak gehalako. Baina, bizitzeko modu bat, nik uste beti saiatze gehala jendi parrein arazten, daukeu nola izaten, defekto profesional o nola izatea hori. Complejo, defecto... hori. Bai, ulertu dugu. Bai, hoxe. Eta, beti saiatzea, txisten bat kontau, igual jendik ez du parre egiten, da orduan esatezu zeatik kontau de txiste hau, eta gero beste batek esatezu, ekain kontau txiste bat, eta esatezu, baina ez den nahi. Baina, bizitzeko modu bat, jendi transmititzen saiatze zeana, alaitasunez, maitasunez, eta kolorez beteta. Nik uste notasunin daruela, paiazut izenak. Osa... Bai, nik uste nahi gabe ateatzen zaigula. Oxe, nik uste... Gero txiste bat kontatzen ikasitea, baina... Ekainek paiazo izatiana txikitatik bakarren zehose dala. Bai, nire izeba baten kulpa izan daike, izeba maiderren kulpa, baina bai, txikitatik hori sentiu izan deun jende asko gea, eta, txikitasun baten batzuk bagea, eta gero konturatzen naiz pailazo gazte asko ezautu ditut azkeneko urtetan, eta esatezu eske umetan danak iguala ginen. Bai, karnabaletan pailazoz jantzin nahi gendun. Gure jostailuek ziren, pinturak, beste batzuk PlayStationakin ibiltze ziren bitartien, ez dakit. Gu mozorrotzen edo antzerkile egiten, eta bai, beste jolas klase batzuk. Ke guai. Ondo. Lurretak hain pixkatxo bat gehiago ezagutu dugu, zirkuaz hitz egiten egonga, azterketen inguruan, eta oin heldu da, guri asko gustatzen jagun tarte bat, dala jolasteko tartia, orduan... Venga, zerta etorri gea. Aurrera ingo dugu. Erronkadia. Bueno, zuek, atal honetako lehenengo jokua, da joku salzerante bat, kotileua, ekartzeko edo gutxienez, zuen bizitza proba pixka gehiago izangoteko, ando, zuria eta neria, bai. Orduan, zabalduko danok gure mobileko galeria, eta ingo gula scroll, eta... Zer da hori? Hola, frit. Eta, zaten ja, aukeratuko argazki bat. Eta, esplikau argazki hori zer dan, eta pixkat kontekstualizago. Vale, Galeria normala. Galeria normala. Edo favoritos, edo. Ez, galeria normala. Ez que favoritos en bakarrik, venga. Igual eukiko 35.000. Venga, berdinak. Banan edo danok alkarrekin. Danok alkarrekin. Bat, bila. Scroll. Stop. Ai, ama. Bai, nik ja badukat. Neria da bideo bat. Niri... Ala erakutzi. Bai, umetako... Bueno, zuk erabaki. Ikastola erdi. Bueno, orduan pasau burrengura. Vale, zuk badukazu ando? Bai. Venga, basuriak naziko ga. Ez da kargatzen oso ondo. Andonik dauka bideo bat. Bai, ez da kargatzen argazkixa jarriko, ez dakit ikusiko da. Gero bialdu da
Bai. Jarriko kaptura bat ingo dut. Bueno, bada bideo bat, ni motorrian ibiltzen Indonesian. Indonesia! Oiarrak itxen da bezala. Bale, kainzu. Eta uda honetakoa da jaskisa. Ez que kain urduri jarri da. Bizitza pribatua, bai behitu, ez que nire bizitza pribatua azaldu zait, hau, adibidez. Hau da, deban, oindala hilebete batzuk inun saio bat. Eta ze modu sentidu zinen? Zei sensazio? Oso ondo. Debako gaztelekuan... Ezen Agirre ispiluen gela. Ba, horrez nago. Agirre jauregia edo, bai. Ondo. Aurten jundie oso ondo, emanaldi danak, eta jende asko etorri da. Eta ondo, bai. Eta matzain dau. Lur zuria? Aiama, txikitako argazki bat, osea, gitarria bere baino handixaua. A ver, es que claro. Kontestualizau. La gitarri zeinenara. Gauzire, nire etxin danoga artistak. Beitu, orduan ja etxeti datu. Vale. Etxeti datu. Orduan, claro. Nire aitak talde asko eukira, bueno. Osea, a tope. Very important person, ez dakitzea. Bueno. Very, musician. Baina talde zaguneren baten egon da? Bueno. Según pa los gustos. Hori izango, off the record. Bueno, hoxe, hori gitarrien euraitana, eta nik uste ikasirotela bizitza guztin kanta bakarra joten, dela No Más Punkis Muertos. Pues neban ez. Eta jazta, hoxe, horretxeaz. Vale, nire. Eta oinka pasa izango zinan hori jotzeko, oza, akoratzen za, abestixan ez? Igual, zeuzetako. Hemen daukau gitarra bat, lur... no. Peru gitarra bat, mesedez. Peru musikoa da. Neria da argazki hau. Bueno... Da, EHZ-tan nire oso lagun Ibaiekin aldala, osea, izan dala, Andonikin egonen eizenean nire pareja de olako gauzak. Tu pareja, de hecho? Berak ez daki ez, baina bueno. Eta EHZ-tan, presuen aldeko banderola batekin, oso sunset politxo batekin, buelta hoginela, etxera superberando. Ez que idiomas, oin hori dago modan. A ber, zan biharra dago, Andreak, nahi zebala hauin berez WhatsAppeko... Nire banin WhatsAppeko txatekin. Konversazioekin. Baina, claro... Antoni Perrino hola, Osa, inginuan prueba bat, eta nik esan eban ez da ideia ona, hemen irteleik zer. Igual urrengoan publikoak eskatzen badau. Bueno, publikoak galdetzen baldin badau, igual. Guk aldein dakuen idatzi. Hori da. Gero joga, gure ziorkura eta ingo jau danei, eta guk errauko jau ere. Erakusten eren galeria edo txatak. Zie, bueno, hau izan da eren bizitza proba gehiago ezagutzeko, eta guria, porque, bueno, zu Vietnamekua normala da, porque beti zare kanpuan. Vietnam ez Indonesia. Indonesia, eta ziban eukan Vietnam. Bueno, hori. Vietnamen darelako Luriape eta giuia. Bueno, en fin, resumen. Azkenengo atalakingo jaztela, así que Andoni manpasua. Azkena eta txera. Azkena eta txera. Bueno, bikote, azkenengo atala heldu da, gu bintzat oso ondo gabiz pasatzen, denboria doia oso azka. Azkenengo atal honetan, 3 galdera dauzkagu, vale? Diala pixkatxo bat, bueno, ez daki komprometidoak, ez daki, ikusiko dugu. Izan leike. Aurreko denboralditik aldatu inditzugu, beste jokutxo bat emateko. Orduan, lehenengo galdera, txan, zein da zure agendan, vale, dauko zuen pertsona famatu edo ezagunenaren zenbakixa. Eta zela lortu duzue. Bai. Iker Galartza nire jefea dalako. A ver. Literal. Bai. Eta ez dana... Famatuena. Bai, bueno, Iker, Joseba, Porrotx, eta... Ez que hori edo nik ezin dago esan, nik jende honen telefono. Bai, bueno... Takit, ez doketola politiko importanten baten telefonoik edo... De repente lehendakari... Karol G, ez dakit, ez doketola. Bai, molako zeuze. Karol G, bueno, ez dakitela zein dare, baina izena etorri zait atzoa itu nulako Instagramen, ez dakit. Nahi. Lur? Nik ez dakat. Zirkoko baten bat, bai. Ez que... Bai, baina... Zuek baki zuen izo guzti batean, lurrek ez dauzkala jendean numeroa guardeta. Xaleik. Ez que... A ver, nina desastre bat, orokorrin... Teknologisi, telefonu, WhatsAppak, no. Bai, ez da nere fuertia. Ez, eta numero, bueno. Azkena, de hecho, historiz baten, bueno, kontau laik, aizea eta iraia gure lagun batzu die. Bai.
Tolosa Ibarrako batzuk eta karo, eta aizeak jarri zuen, Iraia jarri zuen, zorionak, no seke tal, aizea eta bere aizpa, zigi. Eta Iraia zoriondu nun, zorionak Iraia, da, aizea eta zigi nutie da. Bale, bueno, bestela ondo, bale, oantxe idatziko jot, eskerrik asko, aio. Ez da influencer eta... Ez. No. Ez da zuen markatzen. Nik... ez dakit, esango nan aktoreren bat, bergarako norbait, ez dakit, rollo June, edo... Olako bat emat, edo bestela musikariren bat, azkenian egu... Aritz Basterra. Aritz, ni bere telefonoa daukat. Aritzen parantza. Igual lagundin biosku zuen. Baina, edo bestela, bengo edo lako musikariren bat, txosnagunera ekarri dugunean. A ber, nina talde baten, kontzertune, edad media 50-60 años, eta Euskal Herriko punki guztita, sortxe taldi. Igual, esan dut, ez ez dauzka kontaktua gordeta. Bueno, adiez, añube... baldin badia famatuak bebai, lagunak dia, orduan eren kontaktua. Ja, nik ez dakit. Bueno, bigarren galderia da, zenbat dirugaitxik, bale? Jarriko zinaten leku publiko baten biluzik, adibidez, Kontxako paseuan, biluzik egon biazate hor, eta jendia pasatzen, zu hor egon ordutxo batzuk, zenbat dirugaitxik ingo zinaten hori? Jo, ez dakit zer erantzun, egile esan. Zenbateatik saltzezu zure gorputze horregitzi, ez? Takit. Ene badengo. Zia total ikazido, nik enuke ingo, baina esate jazu, ez paldimazu hori iten, ez dakit zein hilingo dugu. Dirua txik iguales. Dirua. Gustatze jau erantzuna bai. Diruk dana ezin jau erosti. Dauka trampa, ondo salpa. Ez que hori, galdera honek zeukan trampa... Bueno, neri dirua etorri jaten. A ber, izango bazan, baulimoztu, oso ze... Galdera hori... Zure privatizidadi saltziolan... Galdera hori nintzen. Bai, hori ninoan. Nik hori nintzen. Milioi bat edo zenbat zan ginen. Bai, uste batek milioi bat matematik esan zuen. Alexekin ninoan hori, Alex Arteagakin. Jo, rapatu gero, hili hasi Biluzik plazan jartzire, bueno, esan nahi dut, bale. Jende asko kingo. A ber, ez da ezer, baina bueno. Nik baletu nahan kuadarrian rapatzean, eta jendia, ni palo me muere, erbenga, drama gutxe. Eta, azkenengo galderia da, zen aixau dozue, zuen WhatsAppeko elkarrizketa danak publikoki erakustia, edo zuen bizitzako momentu lotxagarri baten telesail bat edo pelikula bat itxia. Nere bizitzako momentu lotxagarri baten pelikula bat. Zela ditxuko zan pelikula hori orduan. Ekain eta ekainkeriak. Lur? Laizter kartela gure sare sozialetan. Buah, superrona da hori, Zela ditxuko zan. Lurretik. Beitu, bai zaleke. Ukinean, sare sozialetan kontu bat profesionala, baina, klaro, en plan, zirkoko gauzak altzateko, eta ditzezan lurretik. Naztu intzan pixka. Bai, ez que asunture, balen ezan dutena, nien hau zona, ez sare sozialak, ez influencer, ni nada. Datan altzaten eban neure normalean, neure launak ikusteko. Da esan eban. Zetako. Zetan nabil. Horrati daugen nik, Ibarguren ekain, ez da propaganda iteati, baina, bueno, edo bai. Ez tezu ikusiko ni playa. Manirio beto ez jarratxuta, jazta. No pasara. Muy raramente. Horretik azaldu zaite, bako aktuazio hori, Instagramen jarriko nolako, besteik ez jartzen. Eta, denboraldi honetan daukogu galdera pozoitxu bat. Daukogu gauza berriak. Hemen dago galdera pozoitxu bat, eta gero zuek, idatzi biako dozue, beste galdera bat, urrengo kapituloko gonbidatuan. Baina hori ingo kamaretatik. Letra hundiz jarrita alda. Ingo duguna da, irakurri, erantzun, eta gero ja, bukatzen dugunean grabatzen, urrengo gonbidatuen dako... Galdira irakurri mea da bertuan. Bai, klaro. Artuta bota. Vale. Zeren truke edo zergatik utziko zenuen zure profesioa eta monje fraie bezala sartu. Hoi bilontzako galdera. Bai. Zerra txiklako zen duen? Nere lana, nere lana enuke utziko. Esan nahi dut. Hori izango zen barrigarri, monje bat, baiaz mana izan.
Bueno, onbosko zan apaizat, malabarista, mago eta ekilibrista. Eta umezurtzei erakustezien malabarismo, ekilibrismo, bai, onbosko. Que fuerte. Nahi. Beitu. Eta bueno, ez dakit, eske ni monje naiz... Naiz imaginatzen. Nik itxia, eta zergatik utzi hor sartzeko? A ber, pasabiko zan, zehose... Apokalizis. Ez, baina eske ez dakit zen antzun. Ez, azteko. Ez, dirua ez. Vale, dirua ez. Vale, ordu nixamiko zan. Monjin konzeptu aldatzi, ez isati religiosu, Bai. alixati... Ja, baina ez dino hasi baldintzak aldatzen. Bai, Zeren truke edo zegaitxik. Zerratxik, bani aldatuko bazan, monja, eren bizitza estilua aldatuko baldin bazan. Bai, eta ez bazan egongo Elisa Katolikoa lotute. Eta izango bazan nik zirku, osea, akrobati izaten, bale, nekainek izan da ben amorun, ba, igual, onura bat etxen gizartiai o gizarteko kapa bajoenai, ordontxe. Vale, ondo. Nike bai. Copy-paste. Es que nekin zer erantzun, bai. Copiar, pegar, itxazi. Compro vocal y resuelvo. Vale, eta ja, bukatzeko daukosue, minutu bat, eitzeko nahi dozuenan promozinua. Alde izen zuena, alde izen beste norbaitena. Bueno, a ver. Etxe bertan, tokatzen zaigun promozinua da, oinatin 3 asteburutako jarri gendun, baina luzapena egin deu. Bai, 4 asteburutxo. Sarrerak interneten ez omen daude hainbeste, baina lasai, ze txarteldegian beti dago, interneten lortu ez zuen antzako, aukera. Beraz, emanaldi aurretik 2 ordu lehenua irikikoa, txarteldegia, eta hartu dezakezue sarrera, otsaiak 34-aurako, edo apirilak 54-aurako. Bueno, nik aprobetxatzen dut, lehen komentarauela bazelangu beti izan gazela bastante gaztetxero, kallejero, eta komentateko beste fetxa bat, Euskal Herriko gaztetxe topaketatako, ontxea, joka, elorri xandi. Vale. Bai, ota behatzi otamar, eta bueno, bertatipe ibiliko aportazio txikiren bat etxe. Sartuko deu, zehose sartuko deu. Eta, hoxe, dano kongietorri, biseta, hane ongoaz, gogu bisok. Eta erosi zarrerak eta junik ustera. Eta zirko eskolara, nadanera. Ze hor dutan da? Nien naiz asko informau. Amarretan. Bueno, egun guztin. Eren sarietan, agenda helduko da. Hori da, eta bestela, ikusienen profilak eta gure zirkukua. Eta, bueno, eskerrak ematia bixoi, etortzea gaitxik lehenko atalonetara. Andrea, asiga, ja, bigarren denboraldi hau. Animo. Ondo asizeate ordon. Tope asiga, eta, bueno, animatzia da noi, izartadiako sare soziala jarraitzera, gure sare soziala jarraitzera bai, gure zirkua, eurena, dana. Eta, apunte berezi bat, Bergarako jaixetan, pentekostietan, egongo igandean, gabeko 9:00, txosnagonian, sartadia zuzenian eitzen, hasi que alko esatito herri ikusten. Bai, eta eskerrak beste behin, Perui, gure teknikoai laguntzia gaitxik. Txalo, Peruntzako. Urrengo atalera arte. Aio! Agur, agur!